Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Txaloa Telebistako estudioan gaude, eguraldi kaskarra dugu eta hortaz idorpean hobe. Gaurko saioan lehenbiziko atalean, gurekin Miren Meoki izanen da, bera Baztango udalako hondakin teknikaria dugu eta laburpen bat egingo digu pixka bat, zekintza edo nola joan den 2019 urtea, ondotik gurekin Lorenzo Sarratea izanen da, bera erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria dugu, hartzaia izateaz gain, lehendakari kargutan, lanetan dabile, eta bera kontatuko dugu, sartu denetik aurtengo urte hasieran, orain arte pixka bat nola joan diren lanak, eta pixka bat nola dagoen jatorri izendapena baita ere. Eta azkenik saioari amaiera emateko, Josu Sarobe Nafarroa gobernuko albaiterua izanen da gurean, eta berak besteak beste paken egoera gogoratuko digu nola dagoen, eta zenbait eritasunen inguruan beti ere alerta puntu bat badago, berak gogoratuko digu nola dauden eritasun hauek ere. Saioaren hasieran esan dugun bezala, hemen gaude Miren Meokirekin, badakizue bera, Baztango udalako hondakin teknikaria dugula, eta urtea agudo pasatu da, seinale ona, baino atzetikan lan asko egin da, eta bereziki Miren, zu hondakin teknikaria zaren heinean, urte luzea izan du da, lan asko indelakoz, baina pixka bat momentu egokia behar bada, pixka bat atzera begiratu eta balorazio bat egiteko, ez? Ekintza desberdinak egin dire eta ikusentzulei labur bilduko diegu, ez? Pixka bat zertan aritu zareten, ez? Ez dakite nondik hasi gaitezke, Miren? Bai, urtea luzea, agudo joan da, ikerran berehala pasten da, eta inditugu ekintza batzuk. Aipatzen genuna gure ekintzak izan dire gehien bat 2020ra begira hor ditugu lehenbiziko helburuak, Nafarroko plana markatzen dizkigun helburu horiek, eta horrat bideratu dugu gure indar guzia. Berezik hori da, ez? 2020 urtea urte garrantzitsua izan da, pixka bat azken urte hau, aurreko urte 2019a, pixka bat ez, ekintza desberdinak pixka bat hurbiltzen joateko helburu horietara, ez? Hori da, Nafarroan badugu plan bat 10 urtetarako egintzena, 2017-2027 urte bitartean, eta lehenbiziko jomuga edo lehenbiziko helburuak ditugu hor 2020an. Orduen 3 urte hauek bideratu ditugu pixkat 20ko helburu horietara. Egia da momentuz ez ditugula 19ko datuak ere, aurtengo datuak ez ditugu, eta hurrengo urtea ere izanen dugu pixkat datu horiek borobiltzeko, baino hortan zentratu gara, azkenean gai organikoan gehien bat. Hori da, ez da horretarako, batipat ekintza desberdinak egin dituzu, ez? Hori da. Aipatu bezala, gai organikoa izan da importanten azken urte hauetan, gehien bat helburu horiek markatzen digutelako organikoaren 50% bildu behar dugula, bereiz bildu behar dugula 2020rako, eta horrek ere ahalbidetzen duelako bertze helburuak betetzea, ez? Gainerako frakzioetan ere 50% bildu behar dugu, orduen organikorako bide hori egiten baldin badugu, biderdia egina dugu. Eta gehien bat, egin genuen plan bat 2018-2020 bitartekoa, eta organikoan zentratzen da gehien bat. Eta hortan pasatu dugu, urtea, ekintza desberdinak egin ditugu eta gai desberdinak ukituz, baina organikoa izan da gure gai nagusia edo. Hor dugu erronka, beti erraten dugun bezala, eta hortan aritu gara, eta erraten alda emaitza, konten gaude emaitzekin. Hori da. Bestetik ere, beti ere prebentzioa garrantzitsua da, ez? Hoi da, prebentzioa ere da bertze helburuetako bat, eta prebentzioa beti izan behar dugu gogoan, beti erraten duguna birziklatzea garrantzitsua da, baina piramidearen gainean dagona prebentzioa da. Lehenik egin behar duguna da, sortzen ditugun hondakin horiek murriztu. Ahalik eta hondakin gutxien sortu, eta behin sortzen ditugun horiek birziklatu. Orduan egin ditugu zenbait ekintza prebentzioan, eta zenbait ekintza organikoaren bereizketan. Eta pixketa aipatzeko, hori, organikoan bereizketan zentratu gara urte hasieratik, urte erdia baino gehiago eman dugu sortzaile bereziekin, hau da, organiko haunitz edo etxe batean baino gehiago sortzen dutenekin, eta horiek dira atetxeak, eskolak, zarretxeak, supermerkatuak,
Eta horiekin egin dugu lanketa berezi bat. Horiekin ikusi dugu pixket ze behar zituzten, prest ziren edo ez, prest egotekotan ze baldintzetan, eta moldatu gara pixket beraien behar edo nahietara. Eta horri esker lortu ditugu bilketa honetan benpin emaitza oso onak, bat egin dute bilketarekin sortzaile berezien gehiengoak. Aipatu behar da hemen sartu ditugula ere elkarte gastronomikoak eta erran bezala ikastetxeak, eta kasu hauetan elkarte gastronomikoen kasuan zailagoa izaten da parte hartzea, edo naiz eta voluntarismoa izan, gero jendea honiz pasatzen da hortik, eta jende desberdina, eta ez da erresa izaten, baina egunerokoan organikoa sortzen duten horiekin, jatetxeekin, supermerkatuekin oso erresa izan da, berain aldetik erantzuna arras ona eta arras positiboa izan da, eta emaitza oso onak lortu ditugu. Orduan hori eskertzekoa da, eskertu bertzaile beraiei eta gu konten gaude ere lortutakoakin. Oraia herritarren txanda da, herritarrekin nahi gara, konposta indartu nahian gabiltz, eta egerran ere emaitza onak lortzen nahi gara. Hau bigarren fase bat izan da, auzo konpostaguneak berritu ditugu, handitu ditugu, kontrolatu ditugu, eta jendearen erantzuna sumatzen da. Eta bertzalde intentzioa da ere, mendik urteak abailara edo helduen urte hasierarako auzo konposta egiteko aukera herri guztietara zabaltzea. Gaur egun honi badira 4 bortzerri baztanen konposta kolektiboan edo egiteko aukera ez dutenak, eta horiei aukera emanen diegu legeak eskatzen duena ere betetzeko intentzio horrekin. Ez da dira itzakerik izan, eta danak eskura, kontzientziatuak, eta gauzak ongi egin. Eta prebentzioaren hildotikan ere, ekintza desberdinak ere ez? Prebentzioan ere, badire urtero errepikatzen ditugun ekintza batzuk, eta urtero azaro aldera Europako hondakinen prebentziorako aste hori baliatuz, egiten dugu ekintza berezin bat baitere. Orduen urtero bezala tailerrak egin dira eskoletan, bokata biltzeko eta aluminio papera saihesteko bokatonak edo bildukiak banatu dira, baxera berrerabilgarriaren zerbitzua martxan da, erabilera bakarreko plater eta edalontzi horiek saihesteko jendeak badu baxera udalean eskatzeko aukera, zerbitzu hori ere mantendu da eta kopuruan hilo da, eskaerak hilo dire. Aurten berezi bezala eta hondakinen patzuergoarekin elkarlanean banatu dira taper konpostagarriak jatetxe batean janari sobrak baldin baditugu etxera eraman ahal izateko. Eta bertzalde, orain azaroan, hondakinen prebentziorako aste horren barnean, egin dugu arraindegi eta arategietan erabiltzeko taperren banaketa. Kasu hontan, binkulatu dugu baita ere, baztango kasuan, organikaren bereizketara, organika bereizten zuenari eman diogu taperra eskuratzeko aukera, eta taper horiek jatetxe eta, arraindegi eta arategietan ibiltzeagatik saritu nahi izan dugu jendea. Orduan, zozketa batzuk eginen dira, eta erosketa bonoak zozketatuko dira. Hori da, orduan, gauza unitz egin direnak, baina hortan bakarrik ez da geratzen ez, badituzu beste urteroko ekintza batzuk, edo urtero batatzen dituzuen egutegiak, eta gauza gehiago ez aipatzeko. Hori da, segitzen dugu baita ere, urtero egiten dugun hondakinen egutegiarekin, aurten datorren urtera begira aldaketa da egutegia ez dela etxe guztietara banatuko, baizik eta komertzioetan eta ikastetxen bidez eginen dugu banaketa. Kanpaina ezberdinak egin ditugu oraintxe bertan sare sozialen bidez eta bertako komunikabideekin elkarlanean ere ari gara bertze kanpaina bat martxan jartzen, ontzien eta paper kartoiaren birziklapena bultzatzeko. Erran bezala tailerrak egiten ditugu eskoletan, jarraitzen dugu tailerrekin, DBH-ko ikasleei Gongorako zabortegia eta ontzien sailkapen planta ikusteko, bisitatzeko aukera ere eskaini diegu, eta joan dira eta joanen dira. Konpost banaketa egin dugu urtero bezala, eta aurten bertze kanpaina bat edo jarri dugu martxan, eta bi makina izan ditugu baztanen, bata Elizondon, udaletxeko batean eta bertze bat Erratzun, eta bertan ontzien truke bertaneko komertzioetan gastatzeko tiketak eskuratzeko aukera egon da, eta egia erran bildu diren ontzi kopurua altua izan da. Hori da, orduan, 2019 urte potoloa izan du da, ekintzaz betea,
eta bueno, azkenean gu guztiongatik lan egiten duzue, eta hortan ere norberak badu gure ardura gauzak gizartean hobetzeko. 2020a ja gainean dugu, eta bueno, zuentzat urte garrantzitsua ez, azkena 2020erako finkatua dituzue helburuak, eta bueno, horrela izanen da ez, pixka bat nola joaten den dana ez. Hoi da, bai, lehenik aurtengo balorazio orokorra izan beharko dugu, datuei dagokienez menpin, hasiera batean erran bezala sensazioak onak dire, nik uste dut jendean erantzuna ona izan dela eta datuetan ikusi ahal izanen dugula hoi. Eta 2020ra begira berdin, pentsatzen dut organikan indartzen segitu beharko dugula, gai organikoaren bereizketan atentzio berezia jartzen, eta emaitzak ematen digutenan arabera, duen urteko plangintza egiten. Oso ongi biren, esandakoa, ongi bukatu zuek ere urtea, jarraitu orain arte bezala topelanean, eta emaitza positiboak eta emaitza onak diren, eta jarraitzen dugun guztion artean emaitza onak lortzen. Eskerrik asko eta hurrengo bat arte. Esker mila zuei. Bigarren atal honetan, Lorenzo Sarratea dugu gurekin, bera badakizue, erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria dugula, eta berarekin ere nola ez, 2019 urte hau, zer moduzko izan duen erronkari jatorri izendapenarentzat balorazio bat egin dugu, eta personalki ere beretzat lehendakari karguan nola moldatu den. Eta horrela ez, Lorenzo, zuretzat ere urte garrantzitsua, zeti badakigu, erronkari jatorri izendapeneko konseioan, esperientzia baduzula, urte kuadria bat barruan sartuta, baina urten udaberren izan duzen pixka bat aldaketak, ez? Eta hor sartu zinen lehendakari lanetan, ez? Hala da, bai. Bai, hola, ezagin nolatan pausu hori emateko nolatan eman zenuen pausua, esperientzia bat zenuen, lehendakari bat behartzen da animatu zinen eixa. Bai, animatu eixe ez, baina ikusten nuen hori eta konseilioa aldatzen zela eta lehenago konseiliotik nintzela bakarrik segitzen zuena. Eta azkenean esperientzi piketere banuen eta ikusten nuen egurue, ez da persona bat berri sartzen dela ibazala ez. Banuen esperientzi piket eta lehendakari izateko errexago nuen nik izate bai. Bai, lehen ez egitzen bat, 5 urte edo konseioan zinen? Bai, 5 urte banuen bai, lehenoko konseioan bokal bazala nagon eta harreman handien nuen lehendakariekin eta biltzen nintzen arat eta une berarekin eta barnetik zautzen nahiko ongi bai. Bai, erronkari jatorri izendapena, zu baztango izan da, jatorri izendapena izena berez erronkari du, pixka bat jatorri izendapen horren barruan egoteko zeintzu direla pixka bat baldintzak. Hau esnea behar du bertako arrazen esnea ez, bai latxa, gehien bat latxa da. Arrasaren izaten alda, baina arrasa haragikoa da, gehien bat. Esnea Nafar guztiek izaten alda, eta gasna bakarrik egiten alda erronkari baileran. Hori du ezaugarri handiena ez. Eta jatorri izendapenaren barruan, badire hartzai haunitz hemen zonaldekoak? Bai, erran diteke, ez dakit, eguneko 60 benpin, hemen bastan aldiuntekoak, bastan Zuaramurdi, errekuntekoak garela bai. Esne gehiena hemendik gaten da. Eta, orokorki hartzaiak konten zaudete o konten daude pixka bat, jatorri izendapen barruan egotekin, prezioak eta respetatzen dituzte, nahiko prezioenak izaten dire edo? Bai, holako sormarka batek ematen dio baloria produktuai. Bestetai diferentzitzen da eta horre ematen dio baloria eta azkenean hartzainai ere tokatzen zaiko, balorioi tokatzen zaiko. Orduen esneen prezioan eta nabari dela. Bai, hori da, beti ere ziurtasun bat ematen du, kalitatearen ildotik lan egitea eta azkenean helburua esne horrekin, ardi esne horrekin, gaztak egitea, eta gaztak erronkari jatorri izendapenekin ere tirada handia izaten du. Bai, uste dut baietz ez, azkenean markatzen duena pixka da ikustea gasna saltzen dela eta horrek markatzen du ez, jendea maite duela eta zautzen dela. Bai, eta beti ere erronkari jatorri izendapen horretan, ez dakit, hartzai aldetikan zenbat ordezkari izaten dire beti ere? Izaten dire 6 ordezkari izaten alda.
Bakarrik aurte, tekoan gera 4, gera 3 hartzai, eta industriatik bat kasunten enakesakoa, Javier Urrutia. Bai. Baina normalian izaten algera 6. Bai. Eta esne kopuru alditikan eta, geroz da gehi gora doa pixka bat? Aurten, onik ez du datua arras bilue, baina pitien bat goatiko da. Bai, goatiko da. Negu eta nahiko ona izan zen eta esnien aldetik pitio goatiko da. Ez dena goatzen da hartzenien kopuru. Hoi da nahi dugune, baina hoi goztako zaiku. Bai. Hartzai kopurua mantentzen da eta behar bada hartzaiak ardi gehixo patzen ditu edo urtuna izanezko litro gehiago. Eta gero, mejora genetikan ere kriston lana aide egiten eta urtetik urtera seinale da. Azkenean, ondarreko urteoketan hartzainak bajatu gera eta litroak mantendu opitxego bat hor. Orden, etxe bakotxetan atatzen da esne gehiago. Dena aldatu dez, mejora genetika, gero bazkatzeko manerak ere aldatu die pixet eta Zure kasuan, hartzaia zaitu ere, euskal txerrek ere badituzue, baserren pixka bat denetarik egiten duzue, eta gero lehendakari lanetan karguan hasten zarelikan pixka bat, ez da egite, orduan konturatzen zara, ez? Holako kargu batek zenbat buelta inbarra diren, ez azkenean, ez? Bai, kanpotik gauzoiek ez ikusten. Barnean sartzekin orduan konturatzen zera ze lan aduen eta ze garrantzitsua den ere lan hau itea, ez? Ez da azkenean, beste bat egiten dela ez zera konturatzen, baina orai bai konturatzen naiz egiz lana dela eta gainera lana egin behar dela eta segitu behar dugule egiten. Hau, erraminta hon badugu eskuten gure produktua baloratzeko eta hori behar dugu zaindu bai ala bai. Bai, ze suertatzen da, ezagite administrazioarekin ere gobernuarekin bilera desberdinak, zuen produktua erakutsi, saldu, pixua zelan klase izaten dira? Denetai, administrazioarekin tokatzen zaiku pixe borrokatzea eta gehien bat izaten da promozioa bai. Promozioa arat eta unet eta behar da gure produktua erakutsi eta uste dut, gostatzen zaiko jendea aintzinean atratzea, baina guk saldu behar dugule produktua, ez? Gu gera hartzainak, gaznitelea, guk behar duguen produktua saldu, ez dugu utzi behar bertze batei. Gu badakidu nola egiten den, ze gauze baituen eta guk behar dugu. Jatorri izendapena zorionez baloratua dago, ez? Merkatuan, konsumitzaile artean, azkenean ziurtasun bat ematen du, zigilu bat ematen dio, gaur egunean baloratua da, ez? Bai, jendea idego hartzen hori, ez? Marka batek iten atzule garantiziatu, ez? Produktu baten nondik heldu den, zer den, hortik kanpo, ez dakit, bada orai bada honitz pikareska ditzen dena, eta horako marka batek iten atzu hori. Bai, guri, hartzai bazala, gaznitele bazala, iteako ziurtetu gauz bet, eta erosten denak ere horri ere bai. Azkenean kalitateak prezio batek hartzen du eta prezio hori ordaintzen alda, badakizu pena merezula. Bai, azkenean, batzutan ez, iskek nahiko kario da, baina diru hortaik parte bat guri tortzen zaiko eta guk korratzen badu nahiko desiente, guk esnea eta aixo hobea aterako du. Gaznilek ere etekin ateratzen badute, ere lana hobea egin dute, eta azkenean konsumidoriai produktuet hobea aleatiko zaio, ez? Azkenean, astentzea kalkulu egiten eta ez da hain garestie. Azkenean, dun balorea da eta ordaintzen da hori da. Orduan, 2019 urte honetan balorazio positiboa, ez? Jatorri izendapenarentzat, urte hona izan du da, normaltasun batean. Hartzainan aldetik nik uste nahiko gustora sumetzen da jendea. Eta gaznilek ere, industriak ere aide saltzen gazna, alerten dakute azteko, eta gustora. Eta 2020 urteari ezagit berdin jarraitu ez dara gutxienez, oz eskatzen aldigu? Prezioak eta esneak eta ideia ikera lotzen pixket eta idea da prezio berdinekin segitzea. Eta gero, promozioa buruz, orai egira momentunten ere pixkat urte guztiko programazioa egiten, eta nik uste segitiko du bide beretik. Gero
2021 batean hor bai izin dugule pixe eta 40 urte hurrena, sormarkarena, eta haigera pitxe pentsatzen horrat ere begira ez, jaz egiten aldugun zerbait ere, bueno, atradaiela, normaltasunetik atradaiela zerbait ere, hortan. Ba, oso ongi, Lorenzo, ikusten dugu ongi zabiltzatela lanean, emaitzak etortzen dire, zuen eguneroko lanean, eguneroko lana aparte zure kasuan, lehendakari lanak tokatzen zaizkizu ere, eta ikusten dugu ongi eramaten duzula, gustura zaudela, denbora ez, dedikazioa behar dela azkenean. Bai, behar da dedikazioa, eta, ere bai, lana da, baina gero satisfazio personal bat ere gelditzen da hor, pentsatzen dut iten dugun lana norbaitendako, denendako ongitorko dela, eta horrek ere pozten du. Ba, oso ongi, jarrai dezazuela horrela lanean, eta eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei. Aio. Aio. Azken atal honetan, Josu Sarobe albaiteruarekin gaude, badakizue Nafar gobernuko albaiterua dugula, eta Josu, zuri ere urtea bukatzen ari zaizu dan hori bezala, eta ez dakit badakigu nekazaritza eta beltzantzan gaur egunean, ez dakit esan zoritxarrez edo, diru laguntzen menpekotasun handia dagoela, eta horri izaten dire, PAK-eko diru laguntza famatu hauek, eta beti ere jendeari kezka edo pixka bat alerta sortzen diotenak. Ez dakit 2019 urte honetan zer nondik nora joan diren diru laguntza hauek eta ez dakit etorkizunari begira nola joaten aldiren. Laguntzak teoria zaurten izan beharko zen azken urtea plan honekin, programa honekin, eta saiatu ziren pixkot aldatzen, baina gero torri zen Europako hauteskundeak eta hori bertan bera gelditu zen, eta momentuz hurrengo 2 urtendako prorroga bezala segituko du, eta gauzak berdin segituko direla. Orduan, bai pakeko laguntzetan, nola PDR ditzen dugun laguntzetan. PDR dire, bertako arrazarenak, ekologikoak, zona montaña ezauten nula jendeak eta halako gauzak. Orduan, ez kasutan laguntza klasioetan 5 urteko konpromisoak izaten dire, orduan konpromisoiek luzatzen balin badire, uzten zaio jendeari ez errespetatzea ez balin badute nahi, baina, erran barena importantena da, azkenean 2 urte gehiago luzatuko dela, momentu seguraski sistema hau ez balin bada bakarren gehiago luzatzen ere. Bai, ez dakite orokorki bertako, zonaldeko nekazari edo abeltzainei, azken urte hauetako PAK aldaketa hauek zegoeratan uzten die, pixka konten dago orokorki jendea? Gutxi gora bera diruaren aldetik gauzak ez dira uniz aldatu. Begiratzen da gehiago lurrarena eta hori orduan zona honetan nahiko berdintxu, nahiko ongi dago. Oain bai, por ejemplo, urrengo pakerako eta lurraren asuntokin oain arte ematen zen, aize erraixago, oain hemendik aintzien, ordenadoreak eta datu informatiko eta horrekin zehaztu behar dire gehiago partzelak eta gauzorik, orduan gauza konkretatu behar dire gehiago. Igual zailago izanen da eremu gehiago bilatzea. Ayuntamiento guain arte, ayuntamiento hori bastanen behinpin, eskatzen zitzaion nahi zen guzia eta ematen zuten noen gauzaia ez dira inerrexak. Orokorrean, zaunantako ez da alako aldaketarik ere. PDR edo primera instalazion, horren bitartez sartu dire nekazari batzuk zona honten, azken bola daunten, nahiko gaztek sartu dire, eta, hori gutxi gora bera, ikusten da, jende animatu dela. Eta erten duguna, produzioa baino gehiago, lotuta dagoenez, lurraren mutara, hemen produzioak ez dira arras intensibistak, eta, alde hortatik ez dago, ezki jendea moldatzen alda, gutxi gora bera, diru bera kobratzera, aldakeretarak ingabe. Bai, hortan dago afera bentsat, 2 urte gehiago luzatuko dela paken gai hau, eta bestetik ere urtea gauza asko gertatzen dire, baina batipat zuek adi egoten zarete eritasun afera horretan, ez da deia eritasunak zabaldu, abertze eritasun berriak agertu diren, da kontrol lan hori, ez ezagit zeipatzen duen horren inguran. Gutxi gora bera, azken urteoketan ez dira alako eritasunik agertu gehiago, baina bai agertzen zaizkigu tuberkulosis fokoak Nafarroan handik eta hemendik. Ikusten ari duguna batez ere hemengo zonan taula
diagnostikoak ez dira erresak egiteko. Zen proba pues, da baditu bere limitazionek ere bai, bere muga baitu eta ez da erresa. Baina, bueno, ikusten duguna da, pues, basurdeak eta azken arroa badire gero eta gehiago, horiek vektor importantea direla eta pues, kasuman bar da pues, hazienda eta animalioen arteko harremanetan. Batez ere, pues, saiatu behar dire, pues, bazkatzeko toki berdinak ez izatea, pues, komederoak jakin behar dute, pues, azkenin hazienda basat orko da komederotara eta pues, uste malin badire belaian bazka komedero batez ere pentsukin azkenin torko dire basurde batez ere horietara eta han juntatzen alko direla. Hoi da eritasun bat, pues, importantea. Bertzea da, pues, peste porzina, haitu duzuena denak, peste porzina atera zen Belgikan, oinikan urruti dago, baina poliki, ahi da ekialdetik hurbiltzen dunet, ja Polonian dago, aspaldi, baina ja Alemaniatik 40 kilometroko mugetara helietu da. Dinamarka batez, asteuntan, akitu zituen baila batzu, patu zitula Alemaniakin, pues, espasatzeko basurdeak. Orduan da eritasun bat, momentu hemen ez duguna, arrisku beldurra handia badute hemen sartzen balin bada, zen azkenean prezioak momentuz Espainia mailan pues, ongi dago, zen esportatzen da honiz, zerri, Txinan kriston krisis badao, eta horrekin du hemengo prezioa goratzea inbertze. Orduan, bueno, saltzen da honiz eta garesti Txinaldera. Horrekiten dio kalte hemengo industria irubi argi dago. Eta, bueno, momentu situazionea ala dago, prezioa goiti dago, zerrietan, beldurra badago sartzeko, eta eske estatu mailan sartzen balin bada zerri bat, eta agertzen balin bada kaso bat beste porzinarekin, porrota handia izango zen. Desastre ikaragarria. Bai, hori da, ez beti ere alerta puntu hori, kezka puntu hori, zerrieko izlea balde batetik konten dago zerriaren prezioarekin, baina bildur hori batokatzen bada, akabo. Bai, lo que pasa es que gauza anomaloak edo arraroak ez direunak azkenean a corto plazo izaten aldire, igual bai, bino gero hori azkenean ematen zaio buelta eta seguraski harpatuko datzu bertzaldian, eta bai. Eta, bueno, bestetik, eguneroko martxa horretan ez, giak eta hori dana, badakigu ja ordan hori ziten aldirela ere, pixua dana digitalizatzen, ez? Ordan nahi bidez gero ez da gauza gehiago egiten dire ere, ez? Bai, saiatzen gara poliki, jendea sartzen den, ordenadorez eta mobiletik egiten aldire, badire aplikazioneak, nahi dunari erakusten ziren kursiloa bere egunean, baina, bueno, nahi dunari erakusten aldigu. Nire ustez, erraminta ona da, manejatzen dakinen dako, erraminta razona da, merke batetzen da, azkenean giak debalde atetzen dira horrekin, eta, bueno, poliki, ertezuna, haunez kasutan bentaja da, zen bakotxak edo zen ordutan, edo zen lekutikan, iten altu, hauniz tramite ofizinara torri gabe. Bai, horrela xe, beste deusera ez da ipatzeko ez? Gauzara horik ez da, eta... Ez urte nahiko normala joan da. Bai, espero du hori ere ez, 2020 urtea ongi joate ere, albiste honak hor daude ez, pixko jende gaztea ere sektoren ari direla sartzen, biziko instalakuntza diru laguntzak baliatuz eta abar, eta hori da, pixko bat hori eskatzen aldugu, jende gaztegiko sektorera hurbiltzea ez. Bai, hori da sintoma hobeno, jendea pixket kusten dula hori irten bide bat, eta horrek mantentzen du jendea, mantentzen du ilusione pixket, eta bai, hala da. Bueno, eskerrik asko Josu eta orduan beste bat arte, ongi pasa. Bai, berdin, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!